Egunon, Kristau fededunok. Ongi etorri beroa, jaun berpiztuaren festa ospatzera bildu zeraten guztioi. Itxaropenaren jaia da gaurkoa. Gure bizikera zaharkitua utzita, salbamen egoera berri batean bizi nahi dugu. Berrikuntza eskatzen du festak. Festagiroa behar dugu bakoitzak ditugun ahalmen onenak erabili ahal izateko. Kristau fedeak ez du festarik baztertzen, sakondu egin nahi du. Gizaki zaharra ez da berritzen kanpoko hautsak astindut. Bihotza aldatuz eta bizitzari indar berria emanez berritzen da bizikera. Bere jaunaren berpiztea ospatzen du eta berritzen da elizan ere. Ez betiko ohiturak eta erritoak errepikatuz, bere seme alaben itxaropena indartuz baizik. Bihotza berritu duenari berez dario festa bihotzean. Festa hori abesten hasiko gera, zutik jarri eta kanta dezagun. Piztu da Kristo, aleluia. Piztu da Kristo, aleluia. Gure kantako, aleluia. Jainkoak baitu, gaur Kristo piztu. Aitaren eta semearen eta Espiritu Santuaren izenean. Amen. Adiskideok, anaia eta arreba maiteok. Jauna piztu da egiaz. Beraren bakea, beraren maitasun handia, beraren bizi berria izan bitez zuekin. Eta zure espirituarekin. Senideok, ona Paskora iritsita. Pasko irurrenaren gailurrean, Paskoa. Gertatu zaigunaren festa egin nahi dugu. Hasteko, goazen Jesus berpiztuak eman dizkigun ur espirituzkoetara, eta busti gaitezen salbazioaren doain betean. Datozen urronak dira, Paskoatik salbamen betez, Ibaika datoz herrira. Urra, urra, urra,
askatzaile datozura, erabat berrituko gaitu, urrauen espiritua. Aleluia, piztu zaiguta, espirituaren jauna, izaki berrituen kantuz, Kores jauna, aleluia. Erruki dakigula jainko ahal guztidun eta on bakarra. Eta gure bekatuak barkaturik, eraman gaitzara betiko bizitzara. Amen. Eserita bestuko dugu haintza. Denok, Gloria, Gloria.
bizirik otoitzerako. Egin dezagun otoiz. Oi Jainko, egun honetan, heriotza garaitu duen zure seme bakarraren bidez, betiereko biziaren ateak zabaldu dizkiguzu. Egizu, gure jaunaren piztuerako festaburua ospatzen dugunok, zure espirituak eraberriturik biziaren argira piztu gaitezela. Zure seme Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, zurekin eta Espiritu Santuarekin batean, Jainko eta errege bizi baita, gizaldi eta gizaldieta. Amen. Jesusen biztueraren testigu eta adierazle izatea da evangelizatzea. Bizia on eginez eta zapalduak askatuz igaro zuena bizi dela adieraztea da berri ona zabaltzea. Hala esango digu apostoluen eginetako irakurgaiak. Evangelizar no es trabajar solo por la mera liberación intrahistórica. Es anunciar que ha resucitado a aquel que pasó la vida haciendo el bien y luchando por la liberación de los oprimidos. Escuchemos de los Hechos de los Apóstoles. Apostoluen eginak liburutik. Egun haietan, honela mintzatu zen Pedro. Badakizue, zer gertatu zen Galileatik hasi eta Judea osoan. Joanek hotz egin zuen bataioaren ondoren. Nazareteko Jesusena alegia. Jainkoak Espiritu Santuaren indarrez gantzutu zuen, eta hark on egiten eta deabruak hartutako guztiak sendatzen igaro zuen bizitza. Jainkoa berekin bai zuen. Eta gu gara hark juduen lurraldean eta Jerusalenen egindako guztien testigu. Jesus hau habe batetik zintzilik hil zuten, baina jainkoak piztu egin zuen 3. egunean eta agertzeko ahalmena eman zion. Ez ordea herri guztiari, jainkoak aurrez testigutzat hartutakoei baizik. Guri alegia, ura hilen artetik piztu ondoren, harekin jan eta edan dugun hoi. Jesusek berak agindu zigun herriari predikatzeko eta aitortzeko. Bera dela, jainkoak bizien eta hilen epaile ipini duena. Profeta guztiek aitormen hau egiten dute hartaz. Harengan sinetz dezaten, guztiek bekatuen barkamena hartuko dutela haren izenean. Jaunak esana, Zerrak zuri jauna. egun hau jaunak digu egin, bera gure posta atsegin. Denok. Egun hau jaunak digu egin, bera gure posta eskerrak jaunari ona baita, haren maitasuna betikoa baita. Esan bezate Israeldarrek, haren maitasuna betikoa. Egun hau jaunak digu egin, bera
Jaunaren eskuinak guztiz garaia, jaunaren eskuina indarrez jokatu da. Ez naiz hilko ez biziko naiz, jaunaren egintzak kontatzeko. Egunak jaunak idu egin, bera gure bostatzen. Geure eta munduko balio hutsekin ezin da lasai gelditu fededuna. Bere helburua berpiztuaren bizikera da. Hala esango die San Pablo Korintokoei. Si los cristianos ofreciéramos únicamente una esperanza de liberación terrena, engañaríamos al pueblo. Nos dice San Pablo en su carta. Escuchemos. San Paulo apostoluak Korintoarrei egindako lehenengo gutunetik. Senideok, ez aldakizue legami apur batek ore guztia arrotzen duela? Bazter ezazue legamia zaharra, eta izan ore berri, legamia gabeko pazko ogiak bezala. Izan ere, horixe zarete. Kristo gure pazko bildotsa opari eskainia izan denez gero. Ospa dezagun beraz, pazko iaia, ez legamia zaharrarekin, bekatuzko eta gaiztakeriazko legamiarekin. Legamia gabeko pazko ogiekin baizik. Hau da, bihotz garbitasunez eta egiaz. Jaunak esana, Eskerrak zuri, jauna. Maria Magdalena, Pedro eta Juan ez ziren ameslari inusenteak. Eurek bizi izan zituzten gertaerak adierazi zizkiguten. Jaunaren deia onartu zutelako sinestu zuten. Jainkoak ez du liturgi zalapartatsuen artean hitz egin nahi, bihotzeko isiltasunean baizik. Borondate onenaz ireki dezaiogun guk ere geure bihotza Jesusen deiari zutik eta aleluia abestuz. Aleluia, denok kanta dezagun. Aleluia, aleluia, aleluia. Aleluia, aleluia. Aleluia, aleluia, aleluia. Aleluia, aleluia.
Jesukristoren evangelioa, San Joanen liburutik. Aitza zorina. Astearen lehenengo egunean, Maria Magdalena hilobira joan zen goizean goiz, oraindik ilun zegoela. Eta harria hilobitik kendua ikusi zuen. Lasterka batean Simon Pedrorengana eta Jesusek maite zuen beste ikaslearengana joan eta esan zien: hilobitik eraman egin dute jauna, eta ez dakigu non jarri duten. Atera ziren Pedro eta beste ikaslea, eta hilobira abiatu ziren. Biak batera zihoazen lasterka, baina beste ikaslea hark Pedro baino bizkorrago ebilita aurrea hartu zion, eta lehenengo iritsi zen hilobira. Begiratu zuen, eta lurrean oihalak ikusi zituen, baina ez zen sartu. Iritsi zen atzetik Pedro ere, sartu zen hilobian eta ikusi zituen oihalak lurrean. Buru gainean edukitako zapia ordea ez zegoen oihalekin batera, alde batean bildua baizik. Orduan, sartu zen hilobian lehendabizi iritsitako ikasle hura ere. Ikusi zuen eta sinetsi. Ordurarte ez baitzuten ulertu liburu santuak dioena, biztu egin behar zuela hilen artetik. Jaunak esana, eskerrak zuri jauna. Aleluia, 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 Kristau senideok, pazko zorion denoi eta bakoitzari. Utzi ezadazue lehen irakurgaiko aipamen luze samar unekin hasten. Jesus hau ade batetik zintzilik hil zuten, baina jainkoak piztu egin zuen 3. egunean, eta agertzeko ahalmena eman zion. Ez ordea herri guztiari, jainkoak aurrez testigutzat aukeratutakoei baizik, guri alegia, ura hilen artetik piztu ondoren, harekin jan eta edan dugunoi. Kristau senide, egia da, gure fedearen ardatz eta erdigunea ospatzen ari gara. Nazareteko Jesus, gaizkile eta biraolari gisan gurutziltzatua, jainkoak Espiritu Santuaren indarraz gantzutua zen, eta jainkoak hilen artetik piztu du. Hau aitorpen ikaragarria eta bakarra da. Mundu eta historia osoari sustraitik eragiten diona,
bai, baina aldi berean berrion erabateko hau ez da egunkari, irrati edo telebistaz eman daitezkeen notizia ikaragarrien harikoa. Gogora dezagun nola fariseuek Jesusekin eztabaidan Jainkoaren gandiko seinale bat eskatzen ziotela, sinistu zezaten. Eta Jesusen erantzuna, gizaldi gaizto honi ez zaio emango seinalerik Jonas profetarena besterik. Jonasen seinalea bere predikua izan zen. Kristau senide maite, Jesusen piztuera egiazkoa, Jainkoaren erabateko, behin betirako salbamen egintza zoragarria dugu. Gure buru bihotzei neurrigabeki gainezka egiten diena. Baina kontuz, berrion hau ez zaie ematen, kanpotik begiluze, kurioso, ikusminez dabiltzanei, proba eske dabiltzanei, edo gabiltzanoi. Jesus guru ziltzatua eta Jesus hiletatik piztua nolabait esateko, ez datoz bata bestearen ondoren, batera baizik. Jesusen piztuera ez da pelikuletako azken zoriontsu goxoa, non Jesus, Superman, heroi, ahaltsu, unkigarria, mundu gaiztoari nagusitzen zaion denen aurrean. Eta nahi eta nahi ez denok aitortu beharrekoa. Piztuera klase hau, sasi piztuera da. Ez da Jesusen piztuera. Jesus mundu honetako infernu guztietatik piztu eta jaso du Jainkoak. Baina bere bildots errugabe eta hotzan gisa, munduaren gure bekatu eta galbide guztiak bere gain harturik. Jesusen piztuera hau santua da. Munduak eta guk merezi ez genuena. Jesusen piztueran Jainkoak bere izen santu goresgarria agertu digu eta mundu osoa salbamen harrigarriz bereganatu du. Eta salbamen hau erabat buruzeko bidean ipini du. Eta Jainkoak ez du etxiko hori burutu arte. En el Evangelio de ayer, en la vigilia pascual, y en el de hoy, no se nos aparece Jesús mismo resucitado, pero se nos confiesa que Jesús ha resucitado. Ayer las mujeres van al sepulcro a untar el cadáver de Jesús, pero se encuentran con que no hay nada. Hoy lo mismo. María Magdalena se encuentra con que no sé dónde han puesto al Señor, se refiere a él muerto, a su cadáver, a su cuerpo. Ayer, cuando las mujeres anuncian a los discípulos, se nos dice, no les creyeron. Pedro se fue con todo al sepulcro, extrañado. Vio lo que vio, no a Jesús todavía. Hoy, parecido. Juan y Pedro van al sepulcro.
las vendas, etcétera, unos signos, pero muy ambiguos. Y Juan, el discípulo amado, se dice de él, lo vio y creyó. Entendió las Escrituras. Jesús tenía que resucitar. Queridos hermanos y hermanas, ¿somos capaces de ponernos en la piel de este discípulo y aún sin ver a Jesús todavía resucitado, creer en él? Esto es muy importante. Esta es la preparación para nuestro encuentro con Jesús mismo, cuando, como Dios quiere y como Jesús quiere, se nos aparezcan en nuestras vidas. A cada uno Jesús se nos aparecerá allá donde pensemos que no hay remedio ni para nosotros ni para este mundo, pero lo hay. Y no solo remedio, sino una salvación gloriosa, esplendorosa, maravillosa, inesperada, sorprendente. Pero no lo esperemos como magia. No se nos va a dar esto para satisfacer nuestra curiosidad. No, se nos va a dar en nuestra pobreza, en nuestros pecados, en la miseria de este mundo, en la aparente derrota y no solución de este mundo. Ahí ha plantado Dios su salvación. Egin dezagun gure fedearen aitortza. Sinesten alduzue jainko baita ahal guztiduna, zeru lurren egilea. Sinesten dut jauna, Sinesten alduzue haren seme bakar, Jesu Kristo gure jauna, Maria Birjinagandik jaioa, oinazetan hila eta obiratua, hilen artetik biztua eta aitaren eskuinaldean jarririk dagoena. Sinesten dut jauna, Sinesten alduzue Espiritu Santua, Eliza Santu eta Katolikoa, Santuen elkartasuna, bekatuen barkamena, hilen piztuera eta betiko bizitza. Sinesten dut jauna, Jesu Kristo gure jaunaren aitak gorde gaitzala aitortu dugun fede honetan betiko bizitzarako. Amen. Egun santu honetan, Jesus berpiztuari, gizadi osoarentzako bizia denari, otoitz egin diezaiogun uste honez. Entzun jauna gure eskania. Entzun jauna gure eskania. Eska diezaiogun Jesu Kristo berpiztuari, begira diezaiela maitasunez munduko herri guztiei, munduko gizon eta emakume bakoitzari. Eska dezaiogun jaunari. Entzun jauna gure eskania.
Eska diezaiogun Jesukristo berpiztuari, begira diezaiela maitasunez, irtenbiderik eta askatasunik gabe, gerran, pobrezian eta lagunduko dienik gabe bizi diren guztiei. Eska dezaiogun jaunari, Entzun jauna, gure eskaria. Eska diezaiogun Jesukristo berpiztuari, begira diezaiela maitasunez, bere elizari eta eliza maite duten guztiei. eska dezaiogun jaunari, Entzun jauna, gure eskaria. Eska diezaiogun Jesukristo berpiztuari, begira diezaiela maitasunez, gure hildako senide eta adiskideei, eta eman diezaiela betiko bizia eta piztuera. eska dezaiogun jaunari, Entzun jauna, gure eskaria. Jesus berpiztua, begira iezaguzu maitasunez, eta entzun gure eskariak. Zu gure anaia, errege, bizi baitzara, berpizturik gizaldi eta gizaldietan. Amen. Amen.
Senideok, egigun otoitz, Eliza osoaren oparia jainkoari eskaintzerakoan. Jainkoa goresteko eta gizakia salbatzeko. Zutik otoitzerako. Pasko pozez eskaintzen dizugu jauna sakrifizio hau. Honek sortzen baitu eta janaritzen harrigarriro zure Eliza. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Amen. Jauna zuekin, Eta zure espirituarekin, gora bihotza, jaunaka dauzkagu, eskerrak jaungoiko gure jaunari. egokita eta zuzen. Egokida bai eta zuzen, bidezko eta salbagarri, zu jaun hori beti gorestea. Baina poz handiagoz eta bereziki, Kristo gure Paskoa hila eta eskainia izan den egun honetan. Bera da munduko bekatua kendu duen egiazko bildotsa. Bere heriotzaz gure heriotza ezereztu eta bere piztueraz gure bizia berritu duena. Horregatik, Pasko pozez gainezka daude gizon emakume guztiak mundu zabalean. Zeruko indar eta ingeru guztiek ere horregatik dute beti zure aintzaren gorespena kantatzen. Santu zara bai jauna, eta santutasun guztiaren iturri. Egitzazuk bada santu ogi ardo hauek, zeure espiritua isuriz. Jesu Kristo gure jaunaren gorputz eta odol egin daitezen guretzat. Berak saldu zutenean eta bere gogoz gurutzera zioala, ogia hartu eta eskerrak emanez zatitu zuen eta bere ikasleei eman zien esanez. Hartzazue eta jan guztiok honetatik. Hau nire gorputza da eta zuentzat emango dena. Era berean, afalondoan, kaliza harturik, berriz ere eskerrak emanez, bere ikasleei eman zien esanez. Hartzazue eta edan guztiok honetatik. Hau nire odolaren kaliza da eta. Itun berri eta betikoaren odola. Zuentzat eta askorentzat bekatuak barkatzeko isuriko dena. Egizue hau nire oroigarri. Hau da sinesmenaren misterioa. Inetan piztu zera laguna, zu berriz etorriate, aurrekua berrikoa. Horregatik, jauna, zure semearen heriotza eta piztuera gogoratuz, biziaren ogia eta salbamenaren kaliza eskaintzen dizkizugu
zuri eskerrak emanez, aldarean zeure zerbitzari onartu gaituzulako. Eta apalki eskatzen dizugu, Kristoren gorputza eta odola hartzen ditugunok, Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Izan gogoan, jauna, mundu guztian zabaldurik dagoen zeure eliza. Gaur hemen bildurik, Jesu Kristo gure jauna piztu zeneko egun santua ospatzen ari den eliza. Eramazu maitasun osora, Francisco gure aita santuarekin, Fernando gure gotzainarekin, eta eliz gizon guztiekin batean. Era berean, izan gogoan, jauna, pizteko itxaropenean joan diren gure senideak eta hildako guztiak ere. Arritzazu zeure aurpegiaren argitan. Errukizak izkigu, arren, guk guztiok betiko biziaren betea irits dezagun. Jainkoaren ama Maria Virginia doatsuarekin, haren senar Jose santuarekin, apostolu santuekin, eta gizaldi guztietan zure adiskide izan diren santuekin. Haiekin batean gorets zaitzagun, Jesu Kristo zure semearen bitartez. Honen bitartez honekin eta honenga. Zuri jainko aita alguztidun horri, Espiritu Santuarekin batea. Ospe eta aintza guztia, gizaldi eta gizaldi guztieta. Salbatzaileak aginduta erakutsiari jarraituz, beldur gabe kanta dezagun. Gure aita zeuetan zarela, santu izan bedizure izena, egor bedizure reinua, egin bedizure gaia, zeula bezala Atera gaitzazu, jauna, gaitz guztietatik. Emaguzu bakea gure egunotan. Zure errukiari esker bekatutik garbi bizi gaitezen, eta estualdietan sendo. Betiko zorionaren itxaropenean, Jesu Kristo gure salbatzailea noiz etorriko den zain gaudela. Zurea duzu erregetza, zureak ospe eta indarra, orain eta beti. Jesu Kristo gure jauna, bekatua eta eriotza garaitu dituzuna. Piztu zinenean, apostoluen artean agertu eta bakea agurra egin zenien. Bakea uzten dizuet, neure bakea ematen. Begira zeure elizaren sinesmenari eta ez gure bekatuei. Eta zure gogoa den bezala, emaiozu elizari bakea. Eman batasuna. Errege bizi baitzara gizaldi eta gizaldietan. Amen. Jaunaren bakea beti zuekin. Eta zure espirituarekin. Emaiozu
iozue elkarri Jesus berpiztuaren bakea. Jangoikoaren bildotxa, zukentzen duzu munduko pekatua. Jangoikoaren bildotxa, zukentzen duzu munduko pekatua. Jangoikoaren bildotxa, zukentzen duzu munduko pekatua. Hona hemen, Jangoikoaren bildotxa, guregatik hil eta berpiztua, zorionekoak bere maira deituak. Jauna, ni ez naiz inor zu nire etxean sartzeko, baina esatzu izbat eta sendatuko naiz.
egin dezagun otoitz. Hoi, Jainko, zaindu zeure eliza maitasun handiz. Pasko sakramentu ez bizi berriturik, piztueraren argira irits dadin. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Amen. Anai arteko jai ospaketaren une berezia, jan otordua izan ohi da. Bata bestearekiko jarrera zerbitzarian eta maikidetzan agertzen da. Eukaristiaren mailan bildu geranok elkarte eta maitasun berri hontan iraun dezagula. Saiatuko algera, hemen bizi izan dugun elkartea girotzen eta indartzen. Pasko zoriontsua Arantzazuko anaidiaren izenean. Agur eta nahi duzuen arte. Jauna zuekin. Bedeinka zaitzatela Jainkoa alguztidunak, aitak eta semeak eta Espiritu Santua. Zoazte jaunaren bakean, aleluia, aleluia.